Kaixo, zemuz geha, aldaketa nahi dugu, aldaketa azkarrak, azkarrak. Hobea, kano, txarrea ez, hobea jonbar dugu. Eta nik kontu batetan oinarritzen naiz hobea juteko. Eta da bakutxe gehitiak eguna. Eta bakutxe gehitiak egunen gora beran, da entzune garrantzitsuna. Entzuten egiana, nola egean, nola bizitzen egean entzuteko hori. Eta horren neurri horretan, neure buruire ze esanez bizina izen. Hortak nik be aurre egiteko, hobetzeko neurri. Bizile, nire ustetan, uste baino gehiago, nire bizipenak beak izan diztelako eta hala bizi dudalako bizitzeko da, ulertzeko eta jabetzeko eta guzti hori egiteko, gure egiteko da bizitaz jabetzie handienetako. Eta jabetzean neurri horretan eta une bakoitzen baldin gaude gertatzen nahi den horren entzune egiten du sortu. Hizkuntzia entzun egiten da. Eta horrek sortzen digu dana ez. Eta orduan, gero xe, esaten nahiko nuke, eta bestie kantutxoa jarrekoet, horrek buruz, nahi duna entzun, baina entzuten jutie eta entzunea egotie oinarrizkua.